ondako lau beko bigarren azterketako lehenengo B ariketa. Ariketa hau da, zatiketa hau egiteko aldanean Ruffini erabiliz. Kasuetan argi dago Ruffini erabili aldugula, ze zatiketa egiten da, zati X gehiken zenbaki bat, kasuetan gehi bi. Vale? Gogoratu, zatiketa egiteko beti ordenatu behar dugu polinomioa. Beniko, minus 2x ber lau, gehi x ber bi, gehi bost x keniru, zati x gehi bi. Zergaitik ordenatu? Gero Ruffiniaren bitartez egiterakoan kokatu beretugunean koefizienteak, bakoitza bere lekuan kokatu alizateko, eta berreketaren baten faltan badago, bere koefizientea 0 denez, 0 hori ipintzeko behar den lekuan. Vale? Orain, gogoratu hemen, ipin behar dugula hemengoa sinus aldatuta, beraz minus bi, toen azten gara, x ber lau, minus bi, x berriro ez dagoenez 0, x ber bi, bat, x a bost, eta gai librea minus iru. Usatzen dugu, bestela jausten da. Eta minus bi, baja ingo dugu, hauze. Beraz, minus bi hemen. Bider minus bi, lau. Batuta, lau. Bider minus bi, minus sortzi. Gehi bat, minus zazpi. Bider minus bi, ama lau. Gehi bost, emeretzi. Bider minus bi, ken hogeta ma sortzi. Ken iru, minus berrogeta bat. Beraz, zatidura izango da. Minus bi x ber lau izan bada, bat gutxiago, berriru, gehi lau x ber bi, ken zazpi x gehi emeretzi. Eta ondarra, minus berrogeta bat.